Gagoak argi zirritzaten ziren arrazika. Enetako arre gehiago, iratzartzean ez nekiela. Non eta zein egunetan bizi nintzen ere. Goizeko ordu txikietan, bidean gurutzatuak, susmatuak eta beldurrez ekidena oren gurutsu bazatean zerabizkidan gogoan. Bakarretan, pupean ateratzen nintze hoeti. Uste, lanera joateko nitzela. Baina ez, igandea zen, eta oiotura zigandetan. Oraindik, ez genuen produzioaren segurtatzeko premiarik. Oraindik diot, geroan ez baitakigu nola biribilkatzen ahal diren gauzak. Behialako Marcel Gaizoren atzera. Oe, gaietan, nire modelo lehiatua. Nintzen artean egoten nintzen. Zinez, behiltu bitartean ametzetan. Lurrean, zehar ibiliren erruzatastu nituen esnatzen, anitza zerrendatzen. Ardurenean, zainetan dabilkigun irakartzeko hormona eraginkorrari konfiantza osoa eskaintzen nion. Alemaniako zientifiko batzuek muinean irartzan orduan programa zeitekela ogi frogatu zuten. Jaiki, baino oren bat lehenago zuzen izurtzen zen adrenokortikotropina famatua. Jakintzuet arabera, iratzartzea sortze zuen estresa ezabatzea, eta lotari kontzientziarako zubiaren errazten zen hormona honen helburua. Hormona, balio zorri ezken, oskorri gogorenetan, fizikoki gutxienez, egokitzen zaigu tokian kasutzen gara, begiak idor eta hau zokoak lehor.